jatorri zeri buruz berruetan, ez? Zuen buru aurkezti guzteko jaten. Eta ikasketa honetan, ez? Ba, bueno, eskin, ba, animazioa, programazioa, osatez berdinetan murgilduko zinen. Baina horren zergatik, ez? Zergatik autatu zuen berton sartzie, eta batez be, bideojokoen munduek erakarritxe sartu bazarien, ez? Ze azkenien, ba, animazioak ez itxe zinemarako, edo telebizarako lan egin leike, edo bideojokoen arloan be bai. Orduen, baina gaur egun bideojokuri buruz berretan gabizelez, ba, hortan murgilduko ara, ez? Orduen, ba, hori ze, hasi mesedez azaldu ze, zer gaitzik aukeratu zen duzen ikasketa hauek. Igual banaka hasi ezkero. Digipenen ikesten dago programazioko garrera. Sartu nintzen ona, ba, beti guzti izan daztelako informatika eta bideojokuak eta, ba, bueno, ambiente hori guztia ez da, ni oso txikitatik ikesi gure neuen ba, ingenieri informatika, hasi nintzena. Eta gero, itxineuen karrera hori EHUn eta sartu nintzen ba, digipenera gehiago da, informatika egin beba ez azkenean informatikako karrera da, baina bueno, gehiago igual ba, bide joku edara bideratuta. Eta bueno, ba, azkenean izen zen, gauza pasionatu da lako, ba, beti da nik jolastu dutelako bide jokuetara, ba, bost urte eukineuen zenetik, holan anekdota moduan beti esaten dut, ba, ni aitaketan ba, beti esaten dut, ba, irakurtzen ikasi neguela, ba, pleira jolasten. Eta bueno, ba, hortik aurrera ba, interesa gehiago sortu zazten, eta ba, gehiago jolasten neuen, gehiago ibiltzen nintzen ordenagailuekaz, eta bueno, orduan ba, holan sartu nintzen ba, unibertsitatera, eta ba, oin arte. Ados. Ba, ni Sala naiz, Arrobitik nator, eta irude animazioa egiten dut, ba, bueno, a ber, ni nire ibilbidea oso luzea izan da ikasketeri buruz. Hasi nintzen unibertsitatean, komunikazio fakultatean, baina ez zitzaidan gustatu, hasi que joan nintzen ederretako fakultatetara, eta ez zitzaidan gustatu ere ez. Orduan joan nintzen tartan gara, eta hor egin nuen ikusentzunezko... Goen mailako gradu bat, eta arlo asko zeuden, adibidez ba grabakuntza, montaketa, errealizazioa ba, telebistan, kontzertuetan, eta nire burua ikusi nuen ondo, ba, adibidez montaketan, edizioan, pospo arloan, egiten genuen After Effects-erekin, ba, pues, rotuluak, kabezerak, eta hori guztia, eta gustatu zitzaidan asko irudi animazioa, eta nire irakaslea, ba, mutxatu egin zidan, ba, zara, ikasi irudi animazioa gustatuko zaidalako. Eta, ba, bueno, sartu nintzen, eta horrein arte, eta oso guztu da. Ados? Ba, ni aizea naiz, Tartangakoa naiz, eta nire beti denik, ba, jokoak asko gustatze zitzaizkidan, animazioare bai, roleko jokoak, eta batxillerretik ateatzean informatika ikasiko nuela uste nuen, baina azkeneko momentuan bideojokoak Tartangan ikastea erabaki nuen, eta egia esan da planeatutako gabe ikasten amaitu nuen hau. Beraz. Igual da galdera tipikoa egiten dugu nabe, baina nahiko betxete agurri lasaitzeko aproposi zen da. Gurasoak etxien, ez? Esan gara, ala, bideojokoen, bueno, animazioa, denarako alako, ez? Gurasoa bat ikesko dut, ikasoka batzuk jarretxuko bataz. Zer esan bien, zer lan ikusten bien mundu hau edo? No, ba, nire kasuan, ba, ondo. Ose, azkenean, beti jakin derorela zeurek, tanik informatikako zeuzer ingo neguela. Ba, azkenean informatikako gauza bat din, edo, ba, informatikako gauza hori hartu eta bideo jokuetara eraman, ba, ondo ikusten zeurean, ze azkenean oso, eurek ez deura jolazten, baina beti egon direlez mundu horretan sartu eta nigatik, azkenean txikian nintzenean, ba, nik enduzen jokuak erosten, eurek erosten zeurean. Ba, ikusten zeurean zelan informatikako arlotik eta ba, jokuak zelan egiten ziren interesgarria zela eta ba, bebai, lagunak eukin deuzelako digipenen sartu eta orduan ba, hori izan zama punto positibo. Baina ez teurea inoz ez toztie limiterik jarri holan esateratik, ez da? Asi que, ba, nik esan gure oso
apoio handia eukin eguela, euren partetik. Bai, nire partetik ere, errastasuna ikusi zuten txiketatik baurena gailu erakin eta horrelako, gozekin, adibidez, anai handiago bat dut eta beti da nik egon naiz berarekin jokatzen ba, play bat, play bi, Game Boy, denetarik. Eta, ba, bueno, esan nion nire amari ba, hau ikasiko nuela, beste galadua maitxean, eta esan zidan ba, Ondo, eta jolante. Egia zan da nire kastuan, nik ez nuen bideojokoak aukera bezala ere ez ikusi inoiz ikasteko, eta amak izan zen topatu zuena gradua, eta erakutsi zidan, eta niri ideia hona ere idutu zitzaidan. Zan dudan bezala, azken momentuko erabaki bat izan zen, eta berak proposatu zidan. Ba, izan amene aldaketa bat, ikusten duzko bera aldaketa bat, zen normalien. Beti goten da espeldur hori edo igual gurasoan edo familien aldetik, ze mundu ez ezagundu hori nun zauzi desartzen ez. Ze ez ikusten dugu Euskal Herri zen azten da bilela, eskeroz eta zentro gehizadu, eskeroz eta ikasketa gehizau, garatzaile gehizau, ez, danetarik ikusten gabiz. Baina gaur egun hon dino, ez dago igual horren finkatute edo horren sendotute, ez? Orduan, etorkizunera begire, zelan ikusten duzue, bai untxe momentuen eta bai etorkizunien, ez? Euskal Herriko bideojokuen garapenan industriz, eh? Egia esan, ez dago oso ideia handirik Euskal Herrian zelan dagoen industria. Badakit, ez dauzela estudio asko Euskadin finkatuta, Euskal Herrian finkatuta, gehienak estatu mailan Madrilen ala Barcelonan dauz, bai txikiak eta bai handienak esklusiboki dauz Madrilen eta Barcelonan. Orduan, ni gustatzeko litzaidak hemen geratzea eta hemen lanikia, hemenko enpresa baten, ez da, bai, azkenean hori da Euskal Herriko bideojokuen industria ez da oso handia. Eta garatzen ibilko da, eta garatzen dago eta garatzen joango da, eta bueno, esperantza da etorkizunan astea eta oportunitate gehiago egotea, baina bueno, de momento dekoguna dekogu eta adaptatu behar gara. Ados. Gehia dos ere nago berarekin ikusten dut bizkanaka izaten ari dira industria hau eta adibidez gauza hauekin, egin jamrekin eta horrelakoak bizibilizazio gehiago dago gizartean eta Euskal Herrian daude gauza potente askok digipen, arrobia, tartanga eta beste gauza batzuk eta oso profesional dira ikasteko orduan eta irakasteko orduan. Ez daude enpresa gehiegi hemen egia esan da, baina azken urteotan bai gero eta indie joko gehiago ikusten ari naiz nire inguruan eta gero eta parte hartu nahi duten pertsona gehiago, beraz nik uste dut etorkizunean enpresa gehiago sortuko direla eta bai, profesional asko daude orain. Igual, jonek aipatu du ja, ez? Berton geratzi guzteko dagoela, lizen ezkero. Ez dakit zuen kaso, ez? Guzteko batzuen kanpora urtetik ez beste enpresa batzuten edo taldietan parte hartzen. Edo alizen ezkero Berton egongo gazan benetako industri zendo bat, Berton geratzi guzteko batzuen. Ni, ez dakit, osea, guztatuko litzaidake mundutik zehar egotea eta lan egitea herrialde desberdinetan, baina, bueno, bai guztatuko litzaidake egun batean hemen finko geratzea, baina oraindik ez dut nire burua ikusten leku finko batea geratzen. Nahi dut ikastea eta mundua ikustea eta hori. Ni aukera izan ez gero, hemengo enpresa batean lan egitea asko guztatuko litzaidake. Bai, bidaiatzea interesgarria izango zen, baina printzipioz hemengo hemen bertan lan egitea hobera ikusten dut. Ekainek aipatu duzkoa den ez da, norbere enpresi sortzeko aukeri dagoela bera bai, beste apostu beti zen arren. Barra itxera, baina beste aukera gara, izatez ez? Eta azken finean bera, Kreanabarratik etorritxe zuen antzeko, oza, digipen, arrobi eta tartan, antzeko zentro bat izen da. Hori posiblea da ikusi dugu, ez? Baina, ez dakit zuek zelan ikusten duzuen bide hori, ezin ezko abadan, zuen txat... Lango gorra. Bain. Lango gorra. Eta konozimendu desberdineko gauzak izan behar dituzu ondo
ba ondera mateko proiektu hori eta ba pues, no sé, lagunak laguntza ni oraindik ez dut nire burua ikusten hor gauza hori egiteko baina bueno denborarekin badakit bai azkenen ez da inbeste bai naiz eta zu formakuntza oso horreki eta jente atopeu formakuntza berdina gaz ba joko bat itxiko bala enpresa sortzeko zuk esan duzu moduan ez da erraza zeuser zerotik aztea eta seguro ekainek esan atotzula eta bebai ba, ba gure kasuan adibidez ba unibertsitatean guk unibertsitatean jokoak egiten dugu baina ez da erraza unibertsitatetik urten eta talde berdinagaz jarraitzea enpresa baten eta zerotik aztea ba, proiektu bat alarako zeuser eta ez da imposiblea, posiblea baina nik uste dut gehienok azkenean enpresa batera bideratuta goazela eta ez enpresa sortzen. Ba, ia zan da, enpresa bat sortzeko jende egokia topatu behar duzu eta gian batzuetan klase eta klasetik kanpora begiratu behar duzu eta jende gehiagorekin aukitu ez limitatu zure gure Lehen epatu dugu, ez da durrek hemen euskaratzeko diru laguntzak, baina igual, estudio izantzeko diru laguntzak egoteko eukeri ebe, sortu lehike, estatu maian egoten dira den batzuk, baina zuk ikusko zen duen, ez, igual, ziurtatukiko bat zen du esan, behin ikasetak amaitzute diru laguntza bat zuen estudio sortzeko, zuen joku aurrera dutzeko, horreta, interesatuko zen horretan? Bai, bueno, a ber, kasu hipotetiko baten, ba, diru laguntza eukinda eta ekipo bat eukinda eta posibilidadea eukinda ba bueno, esan izango proiektu la proiektu politia izango zen horako zeuser ba, saiatzea, aunque sea, ez da ez tot uste lehen esan duten moduan, ez tot uste kauza erresa danik, nahiz eta laguntza eukin baina, bueno posibilidadea nonos sortzen badan, ara, bueno, Eusko Jaurlaritza lehen aipatu dugu moduan diru laguntzak aste dira laguntzak ematen aste madan ba bideojoko munduari gero ta gehiago bazinea hasitean moduan ba bueno bai posibilitatea izan alda bai bueno a ver Luisa, esas que nien es bakarrik zu ontzat baizik eta orokorrien bideojokoen industria zentrat, es lagun garri izango sala eta segurunik sendotzeko balizoko bala uste dozu zuek o oinoko horri beurrun geratzen dela ez da mozua. Aukera itzuli, itzela dirudi, baina, bueno. Txela da. Abuz. Eta hori zizta lehen bai batu dugu, datorren aztien, euskarazko lehen game jam egingo dugula. Ez da egiten joz parte hartu bat duzuen game jam baten, ez bai, adibidez. Zeinetan ditzen batu? Pasaren urtekoa, natzailean, sustraiei buruzkoa. Sustraiei buruzkoa, ah, bitxu. Orduan kontu edaz, alako game jam batzuk, zuk uste zure lagungarri zehizela bai, aldi berien ez, taldi aipatu duzue, bueno, ikastetxe dikampo, olakoak eratzeko lagungarri zehizen lehike, eta hortik beste zozer potenti hauen dartxe dugu esortzeko? Bai, kasuan klasekidekin joan nintzen. Ba, ezken nien ez da bakarrik klasekidek, bueno, bat, joku hori gazetxe duzuz, baina aldi berien, igual, ba, industriko jente gehizago esagutzeko lagungarri zehizen lehik, ez? Adibidez. Ba, azkenean gehin jamak eta horako ba, itzaldiak eta horako moduko itzaldiak eta bueno, edo datorren nian Bilbon egiten den dig. Ba, horako konbentzioetara joat eta beste ba, garatzaileak ez etutea eta hori ba, bueno, beti da gauza positiboa. Ganera ba, bueno, gehin jamak espezifikamente ez dire, ez dut esango, entorno realista bat dela. Baina azkenean ematen dutzu ideia bat, ba, bideojoku bat zerotik amaiera arte zelan sortu, ezta? Ekipo baten, bai ekipoan barruan, zelako organizazio egon bardan, ba, bueno, dokumentuak iken eta jokua bera iken. Bai, bebai, proiektu bat zelan amaitu. Ze, game jam baten eskodosun entregetan jokua. Entrega bat duzunean, jokurrek ez tegu balio, eta zure participazio ez tegu balio, zure participazio ez tegu balio zetarako bez. Orduan, ba, proiektuak akabeti ere bai erakusten dutzu, eta esperientzia dan guztia, ona, eta gen dian guztia bai, nien hasi joan personalki batera bez, baina bai oso ez dut dut jendea joan dela eta oso esperientzia hona da. Nik ere ez nahi zinego ninoiz, adibidez egon nahiz
Euskal Encounter mundotako horretako gauzak, baina gain jan inoiz, baina uste dut ideia ona dela eta pizka bat zuk ikusteko profesionalien munduari begira nola moldatzen zaren eta hori, en plan, azkenean ezagutzen dituzu ba, jende gehiago, beste ba, no sé, beste graduetatik etorritakoak, bere ikasketeekin eta harreman egiten dituzu eta ez, bueno, ez dakizu noiz mundu, osea, zure bizitzan noiz ba, errelazionatuko zaren beste moduan. Bai. Askotan ikusi dugun arrazoa bentzet Euskal Herriko garatzaileen artean hori da, ez dizela elkar ezagutzen, ez? Ez dagoelako topagunerik eurentzat edo, claro, igual basari sozialetan bai jarraitzen zu beste pertsona bat edo dalakoa. Eta, claro, igual izan leke bide bat, hainbat egon leke ez, baina ba, komunidade txu hori, gero zetan ditzago dena elkar ezagutzeko eta azten juteko, ez, horri elkarranak sorteko, adibidez. Igual hizkuntzia jarratxiko dugu, ze, azken finien jokotenien gauz, bide joko enzuen jarruna ditzer, eta euskari gertuen protagonistia da ez. Galdetu gure konetxuen, zuen zentroatan ez, euskari ikzelako presentzi zegekon, zer moduz ikusten duzuen egoerie, bai, bai, bide jokure makaldetu bada zuen euskera segon badan, adibidez. Eta gizena, kasua. Ba, gure universitatean euskera, ba, bueno, ez dut esango zoritzarrez azkenean universitatean nahiko espeziala da. Baina, klase guztiak inglesez dire, egiten duzen lan guztiak inglesez dire, baina gauza oso ona eta oso positiba ikia behartzen duzkue, dala, egiten duzen joku guztiak, joku bat egiten dugu urtero, eta joku horrek egon behar dira itzulite derrigorrez, euskeraz, inglesez eta erderaz. Orduan, ba nahita ez, azkenean euskerazko jokuak egiten gabeiz ez da. Ez dire joku profesionalak, dire ikasleen jokuak, azkenean ikasteko gaur. Baina, horako, ba, euskerazko produktuak kaleratzea eta kanera doaikoak dire eta etosen edonok jolastu aldeuz. Ba, bueno, positiboa da. Gu eskara itzultzaile profesionalak, orduan itzulerak ez dire profesional kalitatekoak, baina, bueno, aldo guen egiten dugu. Arroian adibidez ere bultatzen dute euskera, baina zaila da, ba, ikasleak, ba, bere maila desberdinak dutelako, eta nik adibidez euskara dakit eurertzen dut dena, baina nire etxean ez dut euskara txikiten eta ez daukat. Ba, errastasuna hori etxegiteko eta adibidez ba ingelesan bai. Eta zurtzikitatik ba gibelazten duzunean ba ingelesan daude joko guztiak, program guztiak, eta azkenean ba ohitura hori hartzen duzu baina ingelesarekin. Programak ingelesan daudelako, bideoak YouTubeen ere, lenguaia, programazioa, dena ingelesa. Eta, orduan errastasuna nire txako ba, ingelesarekin doa. Baina euskararekin ba, bare ondo iruditzen zait egitea ba, ba jokoak eta gauza hauek. Nire gradua gazteleraz dago ere bai, klase batzuk ingeleraz. Irakasleekin euskaraz egiteko aukera bat daukagu, baina klasek ide asko kerra egite euskaraz egiten, beraz beti gazteleraz eta ingeleraz komunikazioa. Euskara oso ez dakit ezagutzen badu zuen euskerazko bideojokuen eskaintzi zein den. Azkenin badago zain bat bideojoku uste, zuntzen momentuen egun da eta maika uste duzela ugarrezpan hauen, ez dira asko ez, baina zer egin lehenke ez, hau indartzeko, aldik eta bueno, bideojokuak epatzen dugu, baina bai tresnak eta epatu duzu ez, egarapen tresnak eta bar, horrek be, ez dira euskeraz egoten. Orduan, zer egin lehenke ez, horren alde edo ba, adibidez, YouTubeen tutorialak daudenak, ba, itzuli euskaraz. Bidartzen dira, ez? Itzulpen lan handia egin behar da, oraindik. Agian bideojoko handienetan, bideen erabiltzen diren aplikazioetan, baina itzulpen lan handia egin behar. Azkenean itzultzea gauzak ez da errezazta. Eta holako programak, ukera betzen dugu zen programak eta joku oso-oso handiak
normalean egiten itzultzen dire betiko bi, hiru, lau hizkuntzetara eta hizkuntza minoritarioa kanpoan geratzen dire, ezta. Hori hobetzea egia esan ez da zaila, osea ez da erresa. Eta espadan bueno, zuek gamerantzian egiten duzuen moduan jentea euki euren denbora librean jokuak itzultzea eta hori mod bidez jokuetan sartzea da gero ja bakotsak aukeratzea euskaraz jolastola, ez? Hori izango zen uste dut nik biderik onena, ze realistak izen da, ez tozu, ez ara joango enpresa handi batera, adibidez, bat esateagatik, Ubisoft, eta bat batean euskeraz, euren jokuak euskeraz itzultzen hasi, ez da. Ez da realista hori lortzea. Ez da realista, diru eukin, ez bai. Justo EHUko udako ikastaroan egin duzenak hemen be bai, egin duen hemen Elhuyarreko kide bat, ez da komentatzen da, nire urte batzuk Ubisoften gana jo behela, reposatuz juguk euskaratzeko, dirua gazeta dena, bueno, zagatik dutxien ez, horrek zen bate balizoko eban, eta Ubisoftetik esan ziren zinezko zela, adibidez, ez? Bai. Gordon hor, beste muga edo, ez, horma bat deko guen joko gain ditzeko. Bai. Modu bidez eta beti gongo dire saliek ez, joku euskaratu gurean. Baina enpresan izen gana heltzeko beste zuzartuko gu. Lehen justu atzeden aldiz, nengo gara komentan, ez? Gero ez da, bueno, emakume gaitza da bizela, egual, bide jokuen munduen sartzen ez, hor guemako, bueno, kasu honetan gaztien nego edari dedoa, baina guemako inkesta batzen arabera emakumien euneko berrogota batek jolasten dugu gaur egun bide jokuetan. Gizonezkoak zuten dut nagoela rogeta beratzi dut lako zuzala, ez? Alde nabariz edau, Baina dabe ikusi dugu ez, goranzko joera bat egon dela. Ez dakit zuen zentroetan zelan dagoen egoeri, ez behitzen dut, hori zukustar bat duzturu ez dion lehen, egizena mutik zarela, baina zuen kasuen... Ba, nire kasuan, adibidez, nire kurtsuan, ba, gaude bakarrik bineska, baina lehenengo kurtsuan, ba, daude neska gehiago. Baina, uste dut, denborarekin, ba, ikusten duzu beste neskako hori ikasten eta esaten duzu eta zergatik nik ez. Eta apuntatzen zuen. Ineska zenbatetik? Hogeita bost. Baina, bueno, arazorik gara, osea, oso ondo. Nik ez dauka eta arazorik mutilekin egoteko. Eta nire klasetan bebai proportzioa antzekoa da. Gu hogeita iru, hogeita lau gara eta bi neska dauz. Nire gela. Ba, bai, berak esan dugu moduan lehenengo maila noiz hartu direnak, urte honetan sartu direnak, sartu dire bai neska gehiago, zorionez. Eta, bueno, haber joera hau holan baduan, ez da? Eta apur bat balantza bardintzen den. Nire klasean antzeko gade bai, hogei gara eta lau neska bakarrik gara. Baina badago lehenengo mailan ia klase erdia neskak dira. Ez dakit zenbaki zehatzak. Eta, igual, klasetik alden duz, bideo jokolari esperientzira dago gizonez, ez? Ja, igual, ni sarra da nasentitzen ez, ez askotan, online jolastuk eran eta bar, baina zuek, ze joare ikusten duzu ez, mutien, danezkan artien, zelan dago gure egunen gara daik? A ber, bueno, etxen ari da, baina nik adibidez gogoratzen dut bat txikitatik, nahi zenuen jolastu eta bakarrik pertsonai printzipalak, ba, mutia ziren. Orain ba ja sartzen ari dira neska gehiago, baina batzutan dira ba sexualitatea ba erakusten dutena edo bigarren planoan dauden emakumeak, baina bueno, pizkanaka bai ari dira heltzen joku gehiago non emakumeak dira pertsona printzipalak eta ondo da. Ba neska korrela ba identifikatzen dira eta esaten dute ostia. Ba nahi dut honetan lan egin edo honetan ba, egon, identifikatzen zara gehiago. Nik esango nuke gaur egun joko asko ateratzen direla dibertsitate handiarekin, baina jendeak ez dut, pertsonak ez dute hainbeste erabiltzen edo gian formatuak diren pertsonak interneten ez dute olako jokoak jolasten edo gauza txarrak esaten dute olako jokoei buruz, eta ez da jokoak ez daudela, baina jokoak txartu usten dutela fama gehiago duten pertsonak.
eta gian hori ba norbaitek goitik begiratu beharko luke nola gelditu. Bai. Bueno, ni a mi no me queda que chema, seguro público tipo de badaula batera en Mato de Oeste. Bebidez, itxiarrek. Kaixo, zerrik asko. Eta galtzen nahi zuen, ea urrengo azteko Euskal Gineamean parte hartuko duzuen. Nik ez. Eta zer gati. Lan egin behar dudalako. Bai, bardin. Guzti bai azten, baina lan gehi daikot. Ese esteko temporari. Nik ez dakit, orain bertan jakin dut lehenengo aldiz hori ez ikitzen zela. Ba, behitu, ba, gian klaseko kidei animatuko, ezak, bueno, esango diezu, ez? Parte hartzeko. Bale, eta beste bat galdera bat neukan, digipen elkasten duen aretzat, egiten duzuenean joko bat hiru hizkuntzatan, non jartzen duzu testua? Artxibo solte batean, kodearekin nahaztuta, ze formatutan, da Excel edo zer da? Normalean, depende ze joku egiten dugun. Eta lehenengo mailan oraindik ez dakigu programazio nibela ez da oso ona. Orduan bai normalean testoa jartzen dugu direktamente kodigoan. Bigarren mailan ja hasten garelez apur bat ba teknologia hobeagoa egiten eta erabiltzen, ba, guk egiten dugu zerotik guztia. Orduan normalean bigarren mailatik aurrera ja hizkuntzetarako eta testoetarako erabiltzen dugu beste artxibo aparte bat, JSON formatuan. Ba oso erreza dalako erabiltzeko eta ba testuak jartzeko orduan eta ba hizkuntza asko edukilerakoan oso erreza dalako batetik bestera jota, ezta? Adibidez guk bigarren mailan egin genuen jokua, itzuli genuen ba euskerara, inglesera eta erderara derrigorrezko zelako, baina beba itzuli genuen hizkuntza edukilagatik, ezta? Katalanera, gallegora eta txinora. Orduan, ba azkenean nolako, dekosuzena nolako beste artxibo baten eta tresnak hizkuntza sartzeko jokura, itzultzea bera da zaila dana, ezta? Ez hizkuntza jokura sartzea. Bai. Horregatik hartu zenuen, eta klasean ematen dizuete aholkuen bat edo hori egiteko ez? Ez, dana egiten dugu gure kontuz, eta ba, horregatik itzulpenak ez dire oso onak, ez da? Baina... Claro, gero pentsatu behar da, bidali behar da diozu artxiboa itzultzaile bati, eta editatu behar du, ez? Bai. Lanian guztiek ezin dute JSON batean lan egin edo... Horri buruz, ba, pentsatzeko, ez? Eta jakin nahi nuen ea klasean horri buruz hitz egiten duzuen, edo ez? Ahora, azkenean JSON bat da testu artxibo bat, zuk ireki aldozu edozein testu editoregaz. Eukigenu nolakoa zen, guk azkenean ez dakibuz, itzuli genuen hizkuntza askotara, baina guk ez dakibuz hizkuntza horrek, danak. Orduan, ba, adibidez, txinora itzultzeko ba, hori artxiboa pasagenion txino zenekien beste bi personari, arteko bi personari gugaz lan egin zeurenak. Eta horrek artistak dire, ez dire programatzaileak. Eta ez zora neuki problemarik, adibidez, ba, JSON hori editatzeko eta txinora itzultzeko, ezta. Orduan, klasetik irakasleak guri ez tozko emoten ba, errestasunik horretarako, baina gure hartan modatzen gara. Ez da gire zigatela ere baiko zuen? Hoi, nire jokotan imatzen ni berriz. Zer ez, Iben, bueno, arrobiakua ez nahi esagutzen dut rivalia jokoen zebena, eta lehentzen duen zianak, eta bueno, lagun nazarrekoa. Bai. En general, bapiskat arrobiari eta digitalik ere bai, ezkenia jaren horren egun da. Zelan naukido zuen ba hori bideojokoak ikastean esperientzia? Oda, zelan da arrobian eta digipenen bideojokoak ikastean esperientzia? Ba, bueno, a ver, esperientzia ona, baina programazioaren aldean ba pizka bat kostatzen da gehiago. Ni adibidez gustatzen zait gehiago alde artistikoa, sortzea estenatokia, argiztapena, koloreak eta hori, baina bueno, gero programazioaren aldetik ba noiz baitetan komplikatzen da, baina bueno, niri gustatzen zait gustatu zait ikustean nola egiten den, azkenean zuk
adibidez zineman bezala ikasten duzunean zinema, ba, jaten zara zinemara eta ikusten duzu pelikula, oza, filma, baina ikasi beha, duzunean hori, ba, ikusten duzu beste forma batean, eta ikasten duzunean hau, ere jokatzen ari zarenean, ba, ikusten duzu ba, nola daude montaketak eszenatokitan, mosketak, teksturak, mugimenduak, animazioak, orduan gauza polita da, baina ere lan asko egin behar da. Baina baliagarria. Bai. Bai, eta gure aldetik bai, ba, bueno, gu separatuta daukaguz programazioko karrera eta arteko karrera. Orduan, ni programazio aldetik, ba, gure helburu azkenean jokua ikerakoan ez da joku bat ikia, bera, ez da? Da, jokuan bitartez programatzen ikastea, eta ba, tresnak ikien ikastea, eta azkenean zerotik egiten dugu les guztia, ba, ba, adibidez, zerotik hasita ba, jokua gero texturak eta arteko gauzak implementatzeko hor dagoen prozesua zerotik hasita eta hori pantailan ikuster arte, ba, adibidez, ba, hor erdian dagoen prozesu guztia ikastea, ezta, ba, adibidez. Eta da, ni DigiPenen egiten dugun eta asko gustetan daztena da, ba, bigarren mailan programazioak eta artekoak bateratu egiten gara joko bat ikiko. Eta ba, azkenean komunikazioa, programazioa artean eta artekoan artean lantzea eta bueno, azkenean da bakotsak dekoguz dakiguz gauza batzuk eta beste gauza batzuk ez, orduan lan batera lan imar dugu eta batera lan imar dugu forma efikaz bat den, ez da? Eta horako gauzak ikastea ba, azkenean oso baliagarria da ba, etorkizunerako enpresa baten lan egiteko adibidez, ero, nire ustez. Igual tartangako ari be, galdera hori itxiko menera, ez? Gara, ez parkatu ez, kio bien gain espasun jakin, tartangatik be urten da talentzeko beste bideo joku bet. Hau, ez egin. Zizik be ditzen, no? Zizik, edo da gore mat. Ah, peruko dut. Bai, da espan, eh? Horre, esagun edizela hori be joku ekaderatzen da esla ikusteko. Ni justo joku hori ez da akit, baina... gu, bigarren kurtsoan egin behar dugu ere bai joko bat, baina ez dugu programazio aldean hainbeste klase. Lehenengo mailan badaukagu klase bat programazioari buruz, baina gehien egiten dute agian beste urteetan beraien kontuan programazioa ikasi dutenok. Arteari buruz biden ez dugu gehiegi egiten, baina iruden animazioan oso zentratuta gaude. Orduan modelaketa eta animazioa gehiegi pisu gehiago ematen diogu programazioari buruz, beraz gure jokuak oso errazak dira programazioaren aldetik edo pertsona batek programatu ditu bakoitza. Hasta aquí tas kemen galderaren bat, baduen, publikoen artetik. Eta Berton, bestela Berton bukatuko dugu bai. Eskerrik asko pertsiarren, oso interesgarritzen da zuke, bas, kontu duzuen zarketa dana. Eta aurrengo batean jarretxiko gara manetan, zer hemen ba, ikusi dugun moduen badeko gu Euskal Herri zen zer ezagutu eta horretan lanik jarretxiko dugu bai. Ba, zirik asko da txalo bat ez beri.